Kulturretxeak bi ekimen berri ditu Gernika Lumorako. Letren etxola da, herriko hainbat puntutan ibiliko dena oraingo honetan eta Foruen plazan irailera arte egongo den udako liburutegia izango da. Bi ekimenen bidez, irakurketa eta mai jokoak herritarrengana hurbildu nahi ditu Gernika Lumoko udalak. Letren etxea alde batetik eta liburutegia plazara bestetik. Hori esker, erabiltzaileak irakurketarekin lotutako hainbat zerbitzu eta jardueretarako sarbidea izango dute. Jarduera horiek entretenitzea dute helburu, batez ere urteko sasoi honetan udako oporraldiaz gozatzen duten neska mutilei. Lehenengoak liburutegi ibiltariak letren etxea izango da Santa Lucia, San Juan Ibarra eta Lorategi eta Usoak zeharkatuko dituena abuztuaren amaierara arte. Ibilbidea uztailaren 8an hasiko dela jakinarazi dute Gernika Lumoko udaletik, Santa Lucian hasiko dela eta hilaren 19 arte egongo dela zabalik. Ibilbideak irailaren amaierara arte jarraituko duela ere aipatu dute eta uztailaren 22tik aurrera San Juan Ibarra bisitatuko duela. Bertan, bizitegi eremu horretako herritarrak hartatuko dituztela aipatu dute abuztuaren 9 arte. Data horretatik aurrera, Lorategi eta ingurura bidaiatuko duela aipatuz abuztuaren 19tik 30 bitartean. Liburutegi ibiltariak liburu sorta zabala duela ere aipatu dute Gernika Lumoko udaletik, baita eguneroko prentsa, aldizkariak eta mai jokoak eskatzeko aukera ere, eta ordutegi astelehenetik ostiralera izango dela aipatu dute 11:30 ordu 1:30 eta 5:30 7:30. Liburutegi bat egongo da Foruen plazan. Bestalde, liburutegi bat egongo da Foruen plazan. Kulturretxeko arkupetan liburutegia plazara ekimena egongo da irailaren erdialdera arte. Horren bidez, erabiltzaileek atari horietan dagoen liburutegi espazioa erabili ahal izango dutela aipatu dute Gernika Lumoko udaletxetik. Ekintza bitxi honen helburua herritarren beharrei erantzutea dela adierazi dute liburutegiko materialak kalera ateraz. Liburutegi hau astelehenetik ostiralera erabili ahal izango dela ere esan dut. Goizeko 10:00tik eguerdiko ordu 1:30.